Kaixo, sare jardunaldian gaude eta galdera batzuk egingo dizkiogu ikasle batzuei. Zer moduz pasatzen ari zarete sare jardunaldietan? Bueno, hau orain da lehenengo tailerra, baina ondo ari gara hemen ikusten nola funtzionatzen duen errealitate virtuala eta probatzen bakoitzak joku bat eta aukeratzen eta oso dinamikoa da. Oso ondo pasatzen ari gara hoi. Iruditzen zait tailer oso polita eta oso ondo pasatzen ari gara. Asko gustatzen zaidalako argazkiak egitea eta betidanik argazkiak egitea gustatu zaidalako eta komunioetan eta horrela nik argazkiak egiten dut batzuetan. Asko gustatzen zaidalako argazkiak egitea. Guretzat oso ona da hau antolatzea, gurekin egotea gazteizko gazteak eta euskara teknologiarekin jokatzea eta guretzat oso garrantzitsua da euskaraz sustatzea. Azken finean mundu digitala etorkizuneko mundua da, haiek biziko dutena eta nik uste dut benetako interesa daukatela eta arda horretik oso interesgarria da alako eskaintza bat egitea kasu honetan erakondeen partetik, ezta? Eta bueno, oso pozgarria da ikustea eta ikustea nola interesa daukaten mundu digital berrian bai. Euskarak batu ditu gazte horiek, ikusi ahal izango dute mundu digitalean badagoela aukera euskaraz ere ibiltzeko, euskarak erabilera behar du, inoiz baino gehiago, baina baita mundu digitalean ere gure bizitzan txertatuta dago eta horretan ere arreta jarri behar dugu. Albaitarian nola makina asko daude teknologiagatik nola abantze asko egon direla eta hori. Bai, fizion bai da, ez da bakarrik pertsonak edo teknologia ere behar duzu. Gauza askotarako. Laborategietan, biologian aritzeko ere makina asko erabili behar dira. Tortu behar dut tenazela bat ere aditu eta uste dut ikasi behar dugula eta aukera piloa zabaltzen digula adimen artifizialak eta euskara bertan egon behar da eta eroso sentitu behar gara. Beraz, Sonia Rodriguezek ere alegina egingo du horretan euskara zaitzeko. Bai.